Kaixo Joseba, ni Tomas Neok, Lurkoi baserrian gaudek, Busturin, trikuarri honen aurren, hau gure basarrintzeok, eta bain balatza joango gaitu, azak eta ikustea. Bueno, Lurkoi baserriko hasierea, oendala 32 urte izan zen, Aitiamak Manolo Agapi izan ziren, gero 5 lagun gara, Josu, Albert, Robert, Iñakitani. Nekazaritza ekologikoa egiten dugu, etxe eta hotzadak ematen ditugu, Martizenan edo ematen dugu Bilbao aldea, Getxo Algorta, Mungi aldea, eta Osteunetan Busturi aldea egiten dugu, hasi Gernikatio eta Bermeoraino dana. Hau WhatsApp bidez egiten dugu, prestatu eta eramaten dugu etxetara. Bueno, hemen gaude, azakin, azahok agostu erdi bukaeran aldatutako dira, txandak aldauta daude, pixka riegoa zaitu, pulgoiak eta ez daude jotzen ez du beste munduko arazorik, eta guain okendu beharra dago. Esaten dute azak, Amalurraren gainen, 4.000 urte damartzela, Egipton, da Grezialden sortutako handi etorritakok, 12. gizaldin Iberiarrea todimentioan, eta orduan kruzifera familiko txuk, bai brokoli, bai azalora, lombarda de baseok. Udazken neguko barazkie da, udaberriko barietateke badaude, baina normalki negun jaten da gehien bat. Hau azak izkurra da, baina barietate pilo badaude. Bai lisoa, bai bihotz itxuraduna, gorria, lombarda esaten zaiona. Euskal Herri mailan ondo saltzen den gauza bada. Aurten usta politia izan da, orduan ez dauke jatzerik. Baina erditi irikiko dizuet ikusteko nolakoa dan. Elegantea da, zuri-zurie, eta da oso goxoa jateko. Nola zurie askoz gehiago dan, horre beti eostekon, generalki hori da gehiena ematen diona. Osasunentzako oso ona ditu, bai estomago arazo daukina, jugon janda, ehantzakin txukurut edo egintzaikek, hori hemen ez da asko zehazten, baina alemanantzako gauza berezi bada, magnesioa dik, potasioa de bai, vitamina C, D, B3 bai, eta antzinan, itxasoa ematen menuan, eskorbutok ez atakatzeko, hau jaten mentzien. Tumorrak eta dauzken jendentzako oso nadek, da jantzaike, bai eosita, bai indoaba batzukin, edo patatakin, babakin, da gordineko bai, noski. Zati txikarrak egin, da vegetarionentzako gu ez dela oso ondo etortzen ditu. Bueno, Joseba, hemen gelditzen gala Lurkoi Lurdeian, aber aza ederra gustatzen zazun, eta zure etxean zauden nahi dezunen, etorri. Agur!